Ausardia eskatu dio AJak Espainiako gobernuari kartzela politika aldatzeko, eta batez ere etari zuzendu zaio, armak lehenbailehen utz ditzan. Eskatzen diegu bai bata eta baita besteari hori. Ausardia politikoak aurrera pausuak egiteko eta emateko. Sortuk gogoratu du irurtetan urrats bakarrak euskal eragileek eman dituztela. Estatuei implikatzeko eskatu die, eta ez dezatela mendeku sumariorik asmatu Nagore Mujikaren abezalako atxiloketak egiteko. Sumario berriak fabrikatzen ari dira mendekuan oinarrituta ezker abertzaleko kideok atzera begira mantentzeko, eta hori ez da inondik ere gertatuko, gure apostua etorkizuna da. Sozialisten izenean, biktima guztien oroimena aldarrikatu du Rafaela Romerok, bizikidetza oinarri sendoetan eraikitzeko. De todas las víctimas del terrorismo y la violencia. Eta kontakizunari eman diote garrantzia popularrek. Porque nos estamos jugando cómo se escriba el futuro. Besteen estrategietan ez erortzeko eskatu dio Arantza Quiroga gobernuari belaunaldi berriek egia jakin dezaten.